Gazteek ere ez dute ahaztu Remi. Berak hain maitea zuen Danborra da adibidez, Onddo Gazte Asanbladako kidei esker egin da aurten. Eta nola ez, lehen geldialdia hementxe egin zuten. Baina hori bakarrik ez, festa egitarau oso bat prestatu dute. Herri ekimenez, herritik sortuta. Aurtengo zapiak esaten duen moduan, jaiak herritik herriarentzat. Remik sinesten zuen eta berari gustatuko litzaioken bezala. Gaztetxeko ordezkariei emango diegu hitza. Aupa Remi, gaur ere, 9. urtez, hemen gaude geratzen zaizkigun 4 neurona eskaxauekin zuritz batzuk idazteko indarrak atera nahian, guretzat hain garrantzitsua den egun honetan. Bukatu zaizkiguen maiteak dituzun festak, eta beste behin ere eharrak izan dira. Eharrak izan dira, zuk beti bultzatu duzun jai eredua gure egin dugulako. Herriari begirako jaiak antolatuz, anitzak eta koloretsuak izan dira urtengo santioak. Eguraldia eta udala trumoitxu izan ditugu, baina badakigu euria beharrezkoa dela ondjoek bizirauteko. Beraz, ondjook bizirik jarraituko dugu, eta inoiz baino biziago gainera. Hazi. Remi, herriarekin hasi zinen, ederki hasi gainera. Ezi, zure eredua jarraituz ezi gara. Bizi. Ondjoak bizirik gaude, karakol eta barek jan nahi gaituzten arren. Ausartu, zuk erakutsi zenuen, ausardiaz jarduten dugulako. Antolatu. Antolatuz egiten garelako herri. Sortu. Zuek sortu zineten, enbor beretik sortu delako gaztetxea. Eskerrik asko Remi.